Informazioaren aria, naiz irratia. Iraganden abenduako 28az geroztik Iruñak alkate eta udal gobernu berria dauka. Atzo burutu zen lehen osoko bilkura 2 minutu iraun zituen premiazko bilkura izan zen eta zinegotzi baten ordezkapena bideratzeko eta zentsura mozioaz eta Joseba Asironek hasi du berria duen alkatetza honetaz hitz egiteko Iruñeko udalean dugu Garazi Kastaño. Egunon Garazi. Kaixo berriz ere Pelli bai, hementxe nago Iruñeko udaletxean Joseba Asironen alkatearen bulegoan eta noski hementxe ondoan dute alkatea. Zuk ongi esaduzu, 12. eguna beteko du karguan eta ez da asko, baina ziur intentsoak izan direla. Egunon Joseba. Egunon, zer moduz? Bai, oso intentsoak izan dira, gauza asko egiteko daude lehenengo egunetan, izendapen guztiak, kokapen fizikoa ez bakarrik alkatearena, baizik eta zinegotzi, zuzendari eta tekniko berriena, eta beraz, pues gauza asko egiteko gainera beti esan izan dugu, eta gila da, nahiko paralizatu aurkitu dugula, Iruñeko udala, eta orduan mugiaraztea, pues hau da, Titanic itsasuntzia bezala. Martxa sartuta beraz, aipatu duzu paralisia, baino legegintzaldia hasita zegon, nola egiten da hori, nola ekiten zaio alkatetzari hasita dagoen legegintzaldi batean? Bueno, batzutan sensazioa da, hori ez, martxan dagoen tren batean igo behar duzula eta bilatu behar duzu momentua, ez? Bueno, izan da guretzat luzaroan itxaron dugun zerbait, eta esan behar dugu prest genituela hauteskunde garaitik gauza asko, esan genuen bere momentuan prest geundelan edo gobernua hartzeko edo oposiziora pasatzeko, lehenengo momentuan oposiziora pasa genuen, baina gauza asko prestatuak genituen lanean hasteko ahalik eta lasterren. Egunon Joseba. Egunon. Abenduako 28an zentsura mozioa gauzatu zen Iruñeko udalean, baina ez zenuen hitza hartu, nolatan hartu zenuen erabaki hori? Bueno, prestatua genuen interbentzio bat, interbentzioa batez ere pues ilusiotik eta hori ez, gauzak egiteko gogoetatik planteatua, baina berehala ikusi genuen ze giro zegoen, zer nolako jarrera hartu zuen alkatesak eta gobernuko eskidek, eta iruditu zitzaigun edozein interbentzio batek tentsioa areagotu besterik etzuela egingo. Eta gure helburuen artean, behin baino gehiagotan esan dugu, tentsio hori arintzea dela gure helburuetako bat, eta iruditu zitzaigun momentuan giro horrekin etzegoela baldintzarik edozein diskurtso edo interbentzio eraikitzailerik egiteko. Horregatik nahiago izan genuen, isilik geratu adierazteko, modu batez, ez geundela baterea doz, prozesu demokratiko baten ondorio sortutako zentsura mozioaren aurreko jarrera. Zentsura mozioa EH Bildu eta PSNren akordio baten ostean dator, zerk eragin du PSNek EH Bilduko hautagai bat babestea? Nik uste dut, bi gauza ezberdin dira, esan nahi dut. Hemen egonda epe luzeko prozesu bat, segurazki azten dena 2019an hauteskunde gau horretan nun entzun genuen agura ziron famatu ura, eta hori gertatu eta dolua egin genuen asteburu batean, eta astelenean hasi ginen lanean. Eta lana bai ala bai egin behartzen talde guztiekin PSN barne. Urte hauetan guztietan sinergia horiek indartu dira, konfidantziak baita ere indartu dira, lan egiteko modu bat sortu dugu, arazoak, iritziak eta konpartitzeko, aurreko legealdi osoan eonginen adierazpenak eta planteatzen aho batez oposiziotik, eta modu hortan iritsi gara, partekatutako bizio edo ikuspegi batetara. Ez diagnosi partekatu batetara. Hori batetik. Eta gero, esan behar dugu baita ere, behin egin denean Pedro Sánchezen investidura eta azken asteetan iruditu zaigu hori bere gailurrera iritsi dela eta PSNren aldetik ikusi genuen posibilitate bat zentsura mozioa ateratzeko. Hor,
hasi ziren hemen Nafarroan eta Nafarroako kargodunen artean negoziaketa eta zorionez ba iritsi gara zentsura moziora. Hor PSNek kanpoan gelditzeko autua hartu du. Legegintzaldian nola emango dio jarraipena sinaturiko akordioari? Jarraipen batzorde bat edo egongo da, nola funtzionatuko duenek? Bueno, zorionez horretan ez da deus berri sortu behar. Lehen esan dudan moduan urte hauetan guztietan gure arteko konfidantza areagotu da, noski diferentzia oso handiak daudela, gauza askotan gainera eta bueno, diskutitzeko baita ere ez dakit esparru zabalak aurkituko ditugu nola ez, baina zorionez baita ere garatu dugu lan egiteko modu bat iritzia konpartituz, oso gertu daude PSN eta EH Bilduren bulegoak, baita kontigo zurekin eta geroa bairenak, eta orduan sortu dugu aspaldin gainera kultura, hori gure arteko kulturari, hitz egiteko eta ez adostasunak edo adostasunak berehala eta modu irekian planteatzeko. Horre, baita ere, akordioak oinarri ezberdinak dauzka, horietako bat ere bada simboloen foru legea, zer dela eta elementu honek hartu du zerrendatze horretan akordioaren lehen puntua? Bueno, esan bezala, oposizioan egonda, lehen esan dudan moduan, ikusi dugu adostasunetara iristeko posibilitatea bazegoela, baina, azken finean, oposizioan geunden, eta UPN gobernatzen, eta hor bai diferentzia oso handiak daudela gure artean, ez? Oposizio eta gobernuren artean. Baina, kontzienteak gara baita ere, orain ja gobernatzen gaudela, PSN-erekin ez adostasun puntu zabalak, sakonak, eta nik esango nuke historikoak ere baditugula. Horietako bat da simboloen legea. Gure konpromisoa legealdi honetarako da noski, errespetatuko dugula lege hori, baina noski ez dugu ez da ere errenuntziatuko, guretzat ez da lege justu bat, guretzat simboloen mailan ere badaude Nafarroan eta Iruñan aniztasun oso zabala, eta beraz jarraituko dugu gure betiko leia lege, gure ustez bidegabea den lege hori aldatzeko. Oroimena ere bada, beste oinarrietako bat. Zer gertatuko da, oraina, alkate zarela Erorien monumentua deituriko eraikinarekin? Bueno, Erorien monumentuarekin zorionez ez gara zerotik abiatzen. 2015-2019 legealdian lan ederra eta polita egin zen, lehenengo eta behin desobiratze prozesuekin, hor desobiratu genituen Mola, Sanjurjo eta gainerako jauntxo fasistak, eta baita ere aldatu genion izena plazari, ze ordura arte, dakizuen bezala, Rodeznoko kondearen izenean zegoen oraindik jarrita enparantza hori. Orain, baita ere, tokatzen zaiguna da jarraitzea garai hartan egin zen lanari. Egin genuen nazioarteko ideien lehiaketa bat, hortik sortu ziren proiektu benetan oso onak, oso gainera aukera zabala dago, proiektu batzuen ustez eraikin hori desagertu behar da, beste batzuen ustez posiblea da beste resignifikazio bat ematea, eta gure ustez orain egin behar dena da jendeari iritzia eskatu, eta Iruñak erabakiko du prozesu parte hartzaile baten bitartez. Euskarari dagokionez, akordionen ostean ere, nabaritu izan duzu, PSN-eren baitan jarrera aldaketarik edo baote dagoen, eta alaba da, haun Nafarroko gobernura zabaliteke? Bueno, bukaeratik hasita nik uste dute hemen Iruñan eman den prozesua, noski oso esportagarria dela, udaletara eta bestelako erakunde guzietara. Gainera, iruditzen zait, Iruñan gertatu denak ere, badituela bere aintzindariak, nik konbentzituanago, Nafarroko parlamentuan, baita Madriden ere, egin den EH Bilduren lana, oso erabakigarria izan dela. Hortik aurrera, efektibamente, iruditzen zait, posiblea dela esportatzea ez dakize baldintzetan, eta hori noskin hitz egiten dut EH Bilduren ahotik, ez PSN-eren ahotik. Baina ez zaigu ez da ere eskapatzen, oso indar ezberdinak garela, kultura politiko oso ezberdinetatik gatozela, eta segurazki oraindik badago egiteko lan eskarga.
San Ferminak ere oinarri izan dira akordioan, negoziaketetan zer aipatu da honi buruz? Bueno, San Ferminei buruz, baita ere planteatu diren gauzaetan ados gaude, hau da, San Ferminak Iruña guztiaren festak dira, munduko festariko berenak dudari gabe, hori nik esaten dut. Eta gero, ba bueno, pues hor badira gauzak soluzionatzeko, badira gauzak bideratzeko, eta horietako bat, da, noski, nik beti esan izan dudana, da, edozein iruindar batek, baita zinegotzia bada ere, baduela eskubidea Iruñeko karriketatik paseatzeko, insultorik edo irenik edo sufritu gabe. Horretarako, noski, lan egin behar da urte osoan zehar. Eta egiten den lan guztiak hartu behar du norabide bera. Eta da, pedagogiarena eta lasaitasuna ezartzearena. Ez da posible, ez da ere, adibidez, ba urtean zehar polemikak piztu, jendearen edo sektore batzuen azerrea sortarazi, eta gero San Ferminen bezperan ba, lasaitasuna eskatzea. Hori ez da posible. Beraz, urte osoan zehar landu beharreko zerbait da, eta noski pentsatuz kuriakalea, baina baita gainerako karriketan ere, eta gainerako zera ekitaldi guztietan. Hor, hain zuzen, azken neurrietako bat Ibarrolak hartu zuena izan zen, entzierroaren ibilbidean jarritako korrikalarien oroigarriak, zer gertatuko da elementu hauekin? Bueno, pues ez dakit zer gertatuko den, hori ikusteko dago eta iritzi oso kontrakoak agertu dira jada, egia da jarri zirela korrika eta presaka egun berean eta Ibarrola andreak zekienean jada utzi behar zuela kargua. Orduan presarekin egin zen, inolako konsultarik egin gabe, familiekin, bertan agertzen diren izenen familikoekin kontatu gabe, eta horrek sortarazi ditu ba, bueno, ba, kontrako iritziak. Guk ez dugu akats bera egingo, ongi reflexionatuko dugu, ikusiko dugu eta hitz egingo dugu jende sektore ezberdinekin, eta horren arabera ba, iritzi bat hartuko dugu, baina egia da, bai, momentuz, kontrako iritziak nagusitu direla, hori egia da. Aipatu dugu, Kristina Ibarrola, alkate hoia, nolakoa da egun harremana berarekin abenduako 28az geroztik eta baita ere gainontzeko upenekidekin? Bueno, hasiera batean oso desatsegina izan zen, nik bere momentuan esan nuen, ulertzen nuela, nik bere garaian ere alkatetza galdu nuen, eta badakit zer sentitzen den horren aurrean, kasu honetan izan da zentsura mozio baten bitartez, eta beraz, hortan ere, ba, kontutan, eta ulertu behar da frustrazioa eta inkluso haserrea, baina esaten nuen baita ere profesionalak garela, politikan sartzen zarenean badakizu batzutan politikak goian jarriko zaitula eta beste batzutan azpian, eta prestatuak egon behar dugu bi gauzetarako, ez kiroltasunez eta profesionaltasunez. Nik uste hasierako erantzun hori, nun telefonoa etzian hartzen eta etzian erantzuten bidalitako mezuei eta uta beste, ba izan ziren momentuko gauzak, nik uste dut poliki-poliki normalizatzen joango direla harremanak. Beste gauza batzuen artean, atzo bozeramaileen batzorde izan genuelako, ostegunean plenoa dugulako, komisioak daude tartean, beraz, kondenatuta gaude, hitz egin behar dugu. Bai, gaur hain zuzen ere, badago, batzar bat propioki eta bertan UPNek, ba, aurre eskolen inguruko adierazpen bat eramango du. Piskate, zegoeratan sortu da ekimen hau eta zein izango da, ba, zure posizioa? Pues inolako intzindarerik gabe, nik uste dut lehenengo komisioak eta lehenengo plenoak hasi, eta bueno, pues beste gauza batzuen aurrean iritzi, bueno, iritzi edo ez dakit edo erizpiderik izan gabean zer egin dute, ba betiko leloak hartu. Guk ez dugu inolako ekimenik planteatu momentuz behintzat aurreskolei buruz, eta guztiz ere, ba bueno, ba nola orain modan dagoen bezala, ba ez dakit adierazpen preventiboa da izango da. Baina, bueno, iruditzen zaidana da, hemen badagoela fondoko arazo bat, eta da, orain oposizioan dagoen UPNek ez duela futuroko proiektorik eta horregatik beti atzera begira daude.
hor udal gobernuan EH Bilduz gain, orain Geroa Bai eta Kontigo zurekin alderdiak ere badaude, zinegotzi banarekin eta baita ere zuzendaritza propioekin. Jakinaiko genuke ea pixka bat nola antolatu duzuen udala, pixka bat nolatan emantzaile alderdi hauei, ba esaterako esaterako ba Europako ekonomia sailak Geroa Bairi, beste ezberdin batzuen artean, Kontigo zurekin asistentzia sozialerako arloa, nolatan egin da banaketa hori? Bueno, pues hitz eginez, guk pentsatzen genuen, zeudela, bueno, hainbat arlo estrategikoak zirenak, hor antolatu genuen, egin genuen eskema bat, eta gero, negoziaketa baten ondorioz izan da. Igual hasiera batetan espektatibak edo ez dakit edo nahiak bestelakoak ziren, baina azkenean egin den banaketarekin egia esan da ahalegin gehiegirik egin gabe iritsi ginen adostasun batetara. Nik uste dut alde guztietatik ulertu zela hemen etzela ezin genuela erori berriro ere ez dakit ez eserlekuen kontu batetan, eta orduan oso modu ikuste dut honean soluzionatu dugula asuntua. Eta hasiera, zan nahi dut, lanaren hasiera baita ere, ez dakit ez, oso, irutzen zait oso positiboa izaten ari dela. Beraz, nik uste dut egin genuela banaketa ona, adostua, konpartitua eta funtzionatuko duena. Hor, agian baita ere bazpare, zuk esan zu, aulkien banaketaren eztabaida hori, politika gintzako egoak eta alakoak, pixkate alakoetarako eta noski, pixkat deigarriare badena da, bere garaian hauteskunde kanpainan kontrako posizion izan duzun orain zeurekin batera izatea, pixkate alako egoera batean lehen aipatu duzu, ohitura izan baduzuela ezberdinen artean hitz egiteko, pixkat ere ze posiziotan gelditzen zera horrela petxatuko dugu, konfiatza badago, gobernuan barneratu baldin badira gainontzeko alderriak, arazoak edo egongo balira zer egin beharko zen? Pues, pentsatzen dut hitz egitea. Ez dudari gabe, noski, Iruñeko udaletxean eta indar aurrerakoien artean, lehenengo indarra da EH Bildu, eta gobernuaren barruan, gainera badugu pisu oraindik ere handiagoa, guk 8 zinegotzi ditugulako, Geroa Baik bi eta Kontigo zurekinek badu bat, orduan argi dago gehiengoak nun dauden. Ez, baina batez ere iruditzen zaigu gobernuak funtzionatzen badu izango da adostasunetara iristeko gaitasun hori hori ez mai gainean jartzen dugulako, eta baita ere kanpoan, baina baita ere gure erabakien zati handia izango da PSN-erekin ere partekatuz. Beraz, niretzat elkarrizketa izango da klabea. Eta bueno, eta gero pues baita ere hor guztion, alkatearena noski baietz, baina guztion hori ez, trebezia, pazientzia eta pedagogia oso importante izango da. Ez da erraza izango, claro, asko zer errezago izango litzateke Iruñaren radiografian 16 zinegotzi, ez? Eman izan baligute, baina ez da hori gertatu, eta orduan elkarrizketa eta hitz egitera kondenatuta gaude. Ez dago beste remediorik. Aipatu beharra dugu ere, kalean lo egiten duten pertsonen egoera. Jakineko genukea zu alkatetzara heldu berritan zegoera topatu zenuen eta zeintzuk izan ziren harturiko neurriak? Bueno, egoera etzen ona eta ez da ona. Esan nahi dut, hemen Iruñan azken parametroen pean, beti esaten da, estatu mailan bizi kalitatearen aldetik, beti lehenengo edo bigarren edo hirugarren postuan dago, segun eta noiz egiten den hori, beti gaude goian, baina horrek ez du kentzen ezin du estali badaudela, benetan, hori ez, pertsona asko gainera gaizki pasatzen ari direnak, eta telaturik gabeak. Orduan kontraesana badirudi hori gertatzen da baita ere gure Iruña honetan. Gaurreni etxetik atean naizenean minus gradu bat zegoen. Zan nahi dute, klima ere gogorra da, eta pentsatzea gure artean bizi diren pertsona batzu kale gorrian daudela, hori benetan oso mingarria da. Zer gertatzen da? Horrekin gure konpromesua da
lan egiteko. Baina honen aurrean ez didazue. Entzungo dominak jartzen edo zerbait lortu dugula esaten. Hau ez da grazia estadu bat, gaur igual ez dago inor kalean lo egiten eta bihar 8 pertsona daude, eta beraz hemen dominak edo ez dakit edo lorpenez baino lanaz hitz egin behar dugu. Eta zentzu horretan lan egiten ari gara gobernu bezala, eta utzi azu baita ere aipatzen Txema Mauleon, kontigo zurekin zinegotzia lan bikaina egiten ari da. Horre, aipatu beharra dugu, ere, pixkate, egunerokotasun berri honetan, zeintzuk izango dira, Iruñera etorriko diren ondorengo neurri berriak? Bueno, pues orain badugu guretzat helburu estrategiko bat, ez plano batetan, eta horiek dira aurrekontuak. Nik ulertzen dut batzutan kale mailan eta aurrekontuek ez dutela nahiko oihartzunik lortzen, baina instituzio barruan dudari gabe gainera aurrekontuena bada urteko espedienterik importanteen. Aurrekonturi gabe zaila da benetan maniobra gaitasuna lortzea. Hori bat. Gero, noski, guretzat, akordioetatik eta arlo soziala indartuko dugula esan dugu behin baino gehiagotan. Eta hor, etxe bizitza plana guretzat da gako bat. Hori ere oso importantea. Eta horren atzean, badaude baita ere, iaia auzoko proiektuak, adibidez, Sanduzelaiko errotondarena, edo adibidez Donibaneko aur eskolarena, edo Etxabakoitzeko zibiboxena, badira ezberdinak, ez? Ahaztu gabe, Zangoza kaleko aparkalekua, enfin, badira asko. Guretzat ez dira berez arazoak ilusioak, baizik, eta beraz oso berri ona da hor daudela. Horretaz gain, Joseba, jakineko genuke, orain alkate zaharrila zer gertatuko den Zaguaneko armarri espainiarrarekin. Jesus, bueno, ikusiko dugu, ez da armarri espainiarra. Zuzenduko didazu hortaz. Hori ze. Ez da Felipe Bosgarrenarena. Hori da, baina da Borbon familiaren armarria. Eta hori importantea da. Fijatzen baldin bagara horretan, hain polemikoa izan den horretan, pues hor agertzen da adibidez Portugalko armarria, Napolesekoa, en fin, oso ezberdinak. Da, 18. mendean Borbondarrek, ba hori ez, zituzten lurren armarria. Hombre, ez da nire armarria eta ez da ere Iruñak merezi duen armarria Borbondarrena. Bueno, pues hor dago egin beharreko gauzen artean, ez da momentu honetan lehentasun bat. Eta amaitzeko, Joseba, bai jakineko genukela ere, nola oroitzen duzun zuk ere abenduaren 28ko egun hori gogorakarriko dugu, oraintxe bertan udaletxe barruan gaudelako, baina kalean, plazan, ba, zentsura mozio horren, baina baita ere Iruñan aro berri bat zabaltzearen aldekotasuna lertu zela, nola baita esatearen, nola oroitzen dituzu une horiek, eta orain kalean ere ze giro sumatzen duzu? Bueno, pues kalean somatzen dudan giroa ona da. Nik uste dut pozik dagoen jendea, oso pozik dagoela, eta alde horretatik oso espresiboa da. Baina, azerre, egon daitekeen jendea, edo horren pozik ez dagoen jendea, dago pixka bat, ba, bueno, ba, itxaroten, aberse gertatzen denez, ala espektatiba, esaten den bezala, nik kalera atera naizen bakoitzean hori da sumatu dudana. Asko dira hurbiltzen zaizkidanak, esan ez, ba bueno, nik botua nizun eman, baina, bueno, zain nagoa berria zer egiten duzuen, aukera bat merezi duzue, beste batzuk esaten dute, pues, nien naiz zure proiektukoa, baina botua eman nizun, orain ezin duzu, enfin, aberria ez arrepentitzen naizen, eta oro har giro ona topatzen dut. Eta gero utzia zu esaten 28koa pasada bat izan zela. Esaten didatenean, Joseba, zuzara Iruñan txupinazoa bota ez duen alkate bakarra. Ez, hori da hemen balkoian egon etzirelako. Hori benetako txupinazoa izan zen niretzat, izan zen unkigarria. Eta bueno, oso zaila da hitz egin espresatzea hor sentitu genuena. Eta gau, nik sentitu nuena.
Noski. Bai, Joseba Siron, Iruñeko alkate, mila esker, naiz irratiari ateak zabaltzeagatik eta tarte hartzeagatik gurekin. Bueno, pues mila esker zuei eta nahi duzuen arte. Hori da, eskerrik asko Joseba, eta hurrengo arte. Bai, ikusi arte bai.